apur bat urduri, eta, aldi berien pozik bai, aukera bat dalako azkenien niretzako. Ikusi naben aurtengo sormen bekak aukera emote bala lan piktoriko bat lantzeko bai, eta nik betidanik landu izen dut margogintza, edo beti gustoko ukindoten zerbait izen da, eta gero gaia be euskara jendea zan, eurek deialdian jarritakoe, eta horrekin be hainbat hausnarketa edo neukezan horren bueltan, eta animau nintzen orkestera proiektu bat. Hainbat ideia edo lantzi da helburue, baina batez be, bezakit, igual galderak etorten jatezan, nor da euskara jendea, badeko kontzientzia linguistikorik edo kontzientziarik euskara jendea garen horiek, zei bilbide linguistiko desberdin aukin dugu zen, gure bizi baldintzekia baldintzatzen da bien ibilbide hori, ez dakit, pixkat horren inguruan, buelta batzuk emoten hasi nintzen, eta, ideia izango zen, kuadro bidez edo, ideia horrek lantzea, eta, ideia da, galdera erantzun bat topa hauez, baizik eta hausnartzera gonbidatzea jendea. Aurre ikusten dut 10 bat lan edo lantzea, 10-12 bat lan, badekot buruen, zer izen leiken gauza bakotza, baina egize da hori nabilela bozetuek eiken, eta pizkat horri forma emoten, gauza bada ideia bat aukitezu buruen, eta gero hori papelera edo fizikora zelan trasladatzen dozu. Nik uste dut, bai nik gustora sentitzen nazen zeo zer landuko dutela, baina aldi berien bai gureko dutela alik eta onduen, edo niretzako behintzat, maitza on bat lortu, konformista ez dut uste izango nazenik.